Segundo bat. Vale, bueno, mila esker Xabi, eitzen gatik. Altxatu naiz, pentsatzen motzen gozen ula. Eta, bueno, mila esker egu euri, gonbidapena gatik, eta Aitor Bengoetxeari, ere, zuzendari bezala. Niretzat hori bada, ueuk daukan historiarekin eta daukan orainarekin entzun digun bezala, ba hemen egotea. Bueno, gainera niretzat, bueno, ueu oso berezia da. Bueno, egun hau berezia da, hainbat gauzagatik, bata da ueu dalako, eta ni Larraonan egon nintzen urteak, esaten gira, ahi maturte eta hori, ba, Larraonan egon nintzen ja aspaldi ikasle bezala, gero klase batzuk ematen Larraonan, gero hemen eman genuen graduondoko bat, hemen Markeskoan iztek deitzen zana, bengo gure masteraren aurrekoa edo. Eta bueno, gurekin beti atxikimendua. Gero ere berezia da Ibarren talako, ni Ibartarra naiz. Eta orduan Ibarren ematia itzaldia, pues oso politxa da. Eta gero berezia da ere, ze nire ama hemen egon zan klaseak ematen, Markeskuan, hemen ikastola bat egon zan, batzuk ez dakixe, ikastola bat egon zan, hemen egon zan eskolak ematen, eta aitxa lehenago, hau monjena zan, eta aitxa ebi izan ikastola elkartian lortzen hau ikastola izan zedin. Gai da, pues egun boro bila, ezta? Baina, bueno, etorri naiz, hitz egitera mundua suntxitzean adimen artifizialak euskeraz egingo ote duen. Bueno, spoiler bat. Transparentzia bakarrian, barkatu asmatzen duten trastuaki. Vale, spoilerra. Hau da, hitzaldiaren bukaera. Gure indar guztia jartzen ari gara, hala izan dadin. Gure ikerkuntza zentroan, dana gaude buru belarri honekin. Bai? Bueno, hau da titulua, mundua suntxitzean, segati da, jendaz guazan dizko, oh, zinteresgarria, bueno, da, clickbait, hau da, zuekona ekartzeko, norbaiten egin badu altxatu, ze benetan, hitzaldiaren titulua da, hizkuntza teknologia, sare gonolak eta euskera. Baina, bueno, ez da hori bakarri, ze hainbeste edatu da adimen artifiziala, denogea konstiente, iristen ari dela eskina guztitara, eta ez da bakarri laborategitan dagoen gauza bat, ja, gizartean dago, eta gauzak eskagarria bat daude, ezin da eskutatu. Baina, bueno, erabiko dut, suntxiketaren eskusa, ba, hitz egiteko pixka bat, ba, hemen gertatzen denari buruz. Orduan, bueno, hiru zatienko iku ditu, suntxiketari buruz hasiko naiz hizketan, eta denbora kontrolatu behar dut, a ber. Vale. Eta gero, hizkuntza ere da ditzen direnak, sakonean aztertuko ditugu ikusteko zer da nau, eta gero euskeran bukatuko dut azkenik. Bueno, suntxiketa almena, oindala gutxi arte, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologian aurrerapen handiak egon dira, azkenengo bost urtetan gauza asko gertatu dira, itzulpen automatikoa ja edonon dago, bost gora joak hitz egiten diogu mugikorrari, holako gauza batzuk, eta gero eskutuan dauden gauza batzuk, ebai, ba, badaude testu masa handiak hor, eta badaude enpresak hori aztertzen, jakiteko ze esaten duen jendeak enpresa bati buruz, ez? BMW ahi da ordaintzen horbait, testu masa handi horietan ikusi dezan ze esaten da. Eta eskutan dauden alako aplikazio asko daude. Baina egia esan, horri buruz hizketan egotean indela gutxi arte, ba, bueno, bai, ba, oso ondo egiten duzuena, oso ondo, baina ez egon interesa handirik. Eta hori izan zen horrela, oindala gutxi arte. Azaro bani ahi oindala urte bete, OpenAI-k enpresa jarri zuen ChatGPT martxan, eta edozeinek erabiltzeko bezala, eta izan da, ba, inoiz egondan, erabilera haundien aurortu duen aplikazioa eta webgunea egun gutxitan eta propagandin gabe. Jende hasi zen erabiltzen eta txundituta zegoen. Etortzen zen jendea, ja bat zeuden familiko batzuk gehiago zekitenak horri buruz, ni baino ze han zeuden berrietan eta jende guztia zekin, jende guztia izango zekiten, eta oraindik ere dago zabat, zaila bere irismen guztia guk ere ikerlariok ere ulertzeko. Jendea ida erabiltzen modu batzutan guk ez genuna pentsatzen posible bestanik. Orduan, gure arloa pasada, izateti, ba, gauza ikerketa gai, bueno, ba, interesgarri bat, ba, derrepente, jendeak ez egiten du, superadimenari buruz, hau da, ChatGPT talako adia, gu baino adimentsuagoa, beraz, kontu zeuki behar deu, ze gu baino adimentsuago da zerbait, nahiko du gu baino hobeto bizi, eta orduan, suntxituko gaitu, ez, eta hortik hor dago olako retorika bat. Bueno, nondik iritsi da beldur hori? Zango dizuet, igual, esteptikoa zeat, ez, ez dakit bakoitza nun dagon, baina badao jende bat sinisten duna. Eta nondi dator hori, bueno, ba, lau idea daude. Lehenbiziko irurak oinikusiko ditugu, eta gero koltatuko naiz pixka gai ontara. Bueno, bata da, suntxiketa almenaren lilura. Jendeari gustatzen zaio katastrofismoa, eta orduan, zerbait berria dagonean eta ez, ba, jendeak atentzio jartzen dunean, ba, izan leike okertzea eta gaizki jutea. Gauza askotan, orduan, gauza adibide batzu, baina
oso erresa da. Badago beste joera bat, ChatGPT erabildun jendeak askotan pentsatzen du dena baina adimentsuagoa, dala inteligenteagoa, pertsonagoa. Zergatik, eta da guk deno daukago joera inguruan dauzkoan gozak personifikatzeko. Ba, jende animaliekin hitz egiten duna, igual badaki ez diola ulertzen, baina hala ere, pues dago joera hori, ez? Edo, bueno, Tom Hanks isla desertuan egon zenean, baloi batekin hitz egiten zuen, baina egon dira ere aurrekari batzuk. 60garren hamarkadan bazegoen programa bat Eliza deitzen zana, zan programa bat kode oso sinplearekin, erregela batzukin eta psikoterapeutaren egiten zuen. Orduan adibidez, konversazioa tekleatzen ala zan, esaten zuen Elizak zerbaitek eskatzen zaitu eta pertsona batek erantzuten zuen bai, gizon guztia berdina dira. Tarduan Elizak ez esaten zuen ba. Beti esaten ditu gauz antzekoak, horoskopoa bezala. Eta esaten zuen, zer da konexioa, ze usten dezu? Eta pertsonak esaten dio, beti daude gu molestatzen zerbaitegatik edo beste horregatik. Eta Elizak erantzuten dio, eta pentsatu dezakezu adibideren bat, eta horrela jarraitzen zuen, gauza orokorrak esaten eta jendea, hau sortu zuenen harridurarako, ba, engantzatu zen, hasieran jendeak erabiltzen zuen. Naiz tartzean ez egon inungo adimenik, zien erregela horoskopoa bezala. Horoskopoak esaten dituen gauza generikoak. Bueno, hirugarrena, eta hau serioagoa da. Interes komertzial haundiak daude, baina haundiak dira haundiak. Hemen dago diru asko eta gero eta gehiago gongo da, ba, segurazki dakizuen betzela. Hor dagoen argazkitan da Sam Altman, ChatGPT-ren enpresaren sortzaileetako bat eta gerentea. Eta arriskua azpimarratu dute, arrisku erraldo hori azpimarratu dute, pues hainbat arrazoigatik. Bata da, beraiek eskatzen dute regulatzea, beraiek eskatu dute moratoria bat jendeak ez dezan gehiago garatu. Claro, jendeak besteek ez dezaten gehiago garatu, aurreti doaz, OpenAI eta Google, eta esaten dute, bueno, hau arriskutsua da, eta bazpada zuek gelditu. Bai? Claro, beraiek ja aurre hartu dutenean. Eta bildu da, hor Macron daukazue, Sánchez, von der Leyenek ere, atzo esan zuen, erainegun esan zuen von der Leyenek ere, lerro hauetan zerbait oso kezkagarria zerbait inbar deu, eta Sam Altman ez esaten die, jo, problema bada, eta guk emango dizuegu soluzioa. Guk emango dizuegu zer regulazio behar da, hau kontrolatzeko. Karo. Osea, joko bikoitza. Eta tartean, sobare librea jarri dira, ari dira gaizki jartzen, zergatik kompetentzia. Dalako. Bueno, horrela usten dugu, gauza hauek eritzia daude, baina horrela. Eta badago beste arrazoi bat, arrisku erreala bat daude, gero ipatuko ditu batzuk, baina arrisku erreala gertatzen ari dira egunero teknologia honekin eta antzekokin. Eta bueno, hori elkartu da nik uste interes politikoarekin. Politikari asko gustatzen zaia esatea, bai, gizarte arriskoan dago, nik babestuko dut, zein behar dut. Esan duan bezala, Sam Altmanek esaten dut, nik esango izut zein badezun. Eta horren, ari dira prestatzen regulazio batzuk, ez direnak gure edo gizartea babesteko, baizik dira, pues, bata bestearekin, ondo etortzen zaien, joko bezalakoa. Bueno, ez dakiko mesitu zaituzte dan, baina, bueno, hor usten dut, ez da gero itzuliko nahi pixka gehiago. Ordan zein da itzaldiaren idea? Itzaldiaren idea da, orain esplikatzea zuei zer teknologia dago natzean. Zatinen bat aspergarri izango da, baina nik uste beharrezkoa dela gauza iburzu hitz egita, ze bestela bakarri dakigu dela gauza gailu oso garesti bat, eta atzean dagoela adimen erraldoi hori, ez da? Ordan guazen ikustera zer dago natzean. Bueno, motore nagusia hauei deitzen diegu hizkuntza eredu, da izen teknikoa. Baina esplikatuko za, hizkuntza eredu deitzen dira segai dira hizkuntza baten probabilitateak eta hizkuntza baten gertatzen dien gauzen eredu matematiko bat egiteko. Dira motore nagusiak, egon dela 5 urtetik dira hizkuntzaren teknologian dauden aplikazio guztitan erabiltzen direnak, bai? Baina bueno, azkenengoetakoa GPT eta badauka adibidez Google badauka beste bat, Bard aipatzen da GPT se da ospetsuena, baina badaude gehiago beste enpresa batzuk ere egin dituzte. Bueno, nola eraiki? Bueno, lehenbizi behar dira ikerlari trebatuak. Oso importantea. Ez da gauza bat egin daitekena, lau ikasleekin, edo batzuk usten dute bezala, sobarea jetxi lainotik, sobare libre asko dago, eta pa, lau gauza tekleatu, aterako da olako batez. Behar da jende osoa. Behar da beste gauza bat, konputazio almena handia. Horren, konputazio gehien erosten egin dena munduan, da adimen artifizialaren inguruan, eta batez ere hizkuntza eredu erraldoi hauen artea. Tamar dira, milioika konputazio handiko, almen handia daukaten makina. Eta hain, arira. Zer gehiago behar da? Bueno, bazen pixkat arira. Bueno, hizkuntza ereduen atzean, dagoen idea da egitea makinari irakastea, nola iragarri, urrengo hitza. Oin ikusiko du. Tortarako behar dira, bi gauza. Testu masa erraldoiak, entrenatzeko, irakasteko, eta gero sabaren aurronal berezi batzuk, izango direnak, ba, azken finean hau ondo ikasi dutenak.
Hori izango da hizkuntza eredua eta gero beste pauso bat egongo da, aparte ikusiko dugu, ba horri elkarrizketarako gaitasuna eta gizakiagoa egiteko pauso bat. Bueno, ba hasiko gara, barkatu. Hasiko gara lehenbizi urrengo hitzaren kontzeptuarekin eta testu masak. Bueno, zein da idea? Hizkuntza eredu hauek entrenatzeko hartzen da testua, aldezun gehien, adibidez hartu dut berriako berri bat, berriak askotariko formatuetan emango du zinemaldiaren berri. Hemen azpian. Hemen azpian daukagu berria, hemen azten da testua, ez dut irakurriko, baina enbalago testua. Eta makinari galetzen diogu, makinari irkatzeko diogu, erazien da nurrengo hitza. Zein usten duzu eta la lehenbiziko hitza, hau garko berri bada, pues, urrengo hitza da, bihar. Bai, barkatu? Bai, izan ziteken. Bueno, da, justo bihar, zaila da lehenbiziko hitza, ez? Beti ez da erreza. Ez dut ekarri adibide bat erreza dena asmatzea, ekarri dut adibide bat, bere horretan. Bihar, eta bihar zegertatzen da, urrengo hitza zein izan diteke, biharren ondoren, hasiko. Bihar, hasiko, bitu. Ba, bagoa sartzen, ez da? Badakigu gauza asko zinemaldiari buruz, euskeraren ordenari buruz, gauza asko dakigu gaigea, hasiko. Eta bihar hasiko da zer? Urrengo hitza, justo da. Ta. Bihar hasiko da. Bihar hasiko daren urrengo hitza zein da? Oraindik ez, Donostiako, daia bai. Zinemaldia. Bueno, ikusten duzu. Eta horrela, horrela etengabe, bai? Hitz bakoitzeko asmatu behar du urrengo hitza. Karo, guretzat hau oso aspergarria da. Horrela jarritu dezakegu eta ez dauka oso aspergarria. Baina makinak, pazientzia izugarria dauka. Hau egin dezake, egon daiteke horrela, nahi dugun hain arte. Bueno, orduan, idea zein da, hartzen dugu testua eta bihurtzen dugu joko horretan. Asmatu urrengo hitza. Hau da, testu horretatik ateratzen dira hainbat adibide, oin ikusiko dugu. Bueno, oso simplea dirudi, da urrengo hitza asmatzaren jokua, oso gauza simple bat. Baina konturatzen bazarete, gauza asko jakin behar dira euskal gizarteari buruz, zinemaldiari buruz, euskararen... Oi, barkatu. Naztu naiz. Gauza asko jakin behar dira, bai, dauzkat bi transparentzia eta naztu ditut. Bai, simplea dirudi, baina ondo egiteko jakin behar dira gauza asko. Azteko morfologia, euskararen morfologia, hitzen urrenkera, komustadura, ergatiboa, zenba gauza ikasi ditugunak eta kostatzen zaizkigunak ondo egitea, pues oianak ikasi barrituzu, bestela urrengo hitza ez duzu zuzena esango, zerbait okar esango ezu. Semantika. Baita ere genero, hau kasetaritzakoa da, baita ere dokumentuaren egitura, segun titulua hau da urrengoa, gauza pila ikasi behar ditu. Baita ere munduko mundaren ezagutza, jakin behar duzu, zinemaldia Donostian dala. Jakin behar dituzu gauza asko. Zen hona ere bai, gauza batzuk ez dira evidenteak, esaten ditugun gauza, guk esaten dugunan zerbait da, informazioa transmititzen dugulako. Ordan gauza asko. Eta lan hau ondo egiteko hizkuntza ereduak hori egiten, ikasten hori egitera, ikasten dituzte gauza guzti hauek bere horretan, bai? Karo, problema zein da horretarako asko irakurri behar da. Testu masa handia behar dira. Karo, gutxi irakurtzen baduzu, gutxi ikastezu. Ordan zenbat, bueno, ba GPT-3 da OpenAI publikatuzun azkena, zeia ez du publikatzen ezerrez, dira 500 mila milioi hitz. Zer da hori? Bueno, hartu ditu gehien bat internetetik, 180, baina baita 110 dira liburuak eta Wikipedia, hortik hartu du, eta hori dana pasa diote. Bueno, hau asko edo gutxi da, bueno, guazen ikustera, claro, zenbat irakurtu pertsona batek, estimazio batzu jartzen ditu, bueno, horrela daude, ba, pertsona batek urtean 12 liburu irakurtzen omen du estatu batutan, bataz beste, eta nola, pues, gutxukara, 60 urte pasatitu irakurtzen, bateratzen da 700 liburu bizitzan, eta liburu batek badauzka bataz beste 1.000 inguru, ateatzea 70 milioi. Bai? Edo beste batek kalkulatu zuen, ma pertsona batek egunero pasatzen badu ordu erdi irakurtzen, ba, gutxiko eramena 7.500, atera zitzaion 160 milioi, ez dakitan 70, 160, ez dakit ere bataz besteko asentzua daukan, ze pertsonak ezberdin irakurtzen dute, baina edozein kasutan, oso urruti dago 500 milioi, da 1.000 aldiz gehiago. Hau da, etxean badaukazu liburu bat, repetea dauzka 1.000. Liburu, zue daukasuen liburu bakoitzeko dauzka 1.000. Zuek irakurtzen duzuen bakoitzeko 1.000 aldiz gehiago da, volumen izugarria. Bai? Iaia dauka inoiz idatzi dan, edo, bueno, inoiz idatzi dana ez, baina eskuragarri dagon zati oso handi bat. Eta hori da beste gakoa. Bai?
Bueno, bueltatu gaitezen orain, zati, hau da, zati arriskutsuena, baina, bueno, idea bat emateko. Bueltatu gaitezen, ea nola eraiki, sare neuronal bat, hau egingo duna, bai? Bueno, sare neuronal egin behar duna, da hizkuntza eredu baten funtzioa, bai? Sarreran jarriko diogu testu bat, eta asmatu behar du urrengo hitza. Adibidez, lehengo adibidean, ba, paragrafo horretatik hartzen baitugu bost. Lehenbiziko bost hitzak, dauzka bost adibide. Adibide horietatik ikasi behar du. Bai? Hasieran ez du zer irakurri, asmatu behar du bihar. Bihar ondoren asmatu behar du hasiko. Bai? Eta guzti hauek ematen zaizkio adibide bezala. Ba, funtzio bat, ematen dugu sarrera adibidez bihar hasiko, eta funtzio horren emaitza izan behar da. Nola egiten dugu hau? Daukagu iztegi osoa, eta esaten dugu, bueno, hemen dator, bihar, eta zi. Eta itzuli behar duzu, da. Bai? Vale. Bueno, matematika pixkat. Zer da sare neuronala? Sare neuronala da matrize hori. Adibidez, euskararen iztegia balitz, sarrerako iztegia lau hitz, bai? Bihar hasiko du da, eta asmatu behar baditu jarri dut hiru, bai, ikusteko ez dela simetrikoa, bai, hiru hitz, da du hasiko. Bai? Normalean berdina dira, sarrera terteraz. Orduan, matriz honek egiko du, iztegia berbi, edo kasu honetan, lau bideriru, amabi baliotxo. Bai? Bere lana da, sarreran ikusia, bihar hasiko du da, zeintzu dauden, eta bere lana da, asmatzea, bihar hasiko. Etorri balin bada, dala, da. Bai? Bueno, da matrizia. Nola funtzionatzen du sare neuronalak? Hemen dago informazio guztia, egiten duena da, sarreran badauzka bat eta zero pare bat, hemen, ezin dut hori, ez da? Hemen, hortan ez nuen pentsatu, a ber. Hemen da jartzen dugu bihar eta ziko daude, egiten dugu biderketa matriziala, bala, lerroa, bider, zutabea, teratzea zenbakitxo batzuk, batuketak eta biderketak, ez dut inor institutoko garaietara eraman nahi, baina oso xinplea da, batuketak eta biderketak. Eta lortzen ditu, hiru zenbaki bat da, beste bat du, eta beste bat hasikorentzat. Hori da gunea, baina zerbait egin behar da, hor daude hiru zenbaki horiek, bakoitzarentzat. Funtzio lineal bat aplikatzen zaio, arrazoi matematiko batzugatik, eta hartzen da horren berredura. Eren berredura zenbaki hortara. Hain dena dira 0 baino handiagoak, 0 baina 0-tik infinitora doa ez da oso polita, hor da normalizatzen da dana 0 eta bat artera. Eta lortzen ditugu hiru probabilitate. 0 irugita mairu, 0 ma 6, 0 maika. Eta hemen tartean ez dago zer batura biderketa, berreketa bat, zatiketa, ez dago gehiago. Bai? Bueno, pues hau da sare neuronal bat. Zer hitz aukeratuko dugu, iroietatik, zenbaki handiena daukana. Da. Bai? Hori da, sistemak esango duna. Hori da dena. Bai? Hemen jartzen badugu, funtzioni, deitzen zaio softmax, eta askotan idazten da, modu ontara, esan dudan guztia hor funtzio txo hortan dago. Esan dudana, oso gauza simpleak. Bueno, hau, jostaiuzkoa zan, egin dezakegu sare neuronal bat, sakon bat. Zerren horan simplea eko lituzke hemen adibidez irtera bidira, eh? Ba, dauka matrize bat lehen zan hiru bider lau, inda sortzi, sortzi zenbakitxo ditan da, dago sistema dakin guztia. Eta indezakegu sakonagoa. Sartu bi geruza, dauzkagu egiten dan matematika berdina da, azten da biderkatzen du, ups, biderkatzen du sarrerako zero eta batak, matrizonengatik, gero matrizonengatik, gero matrizonengatik. Formula dira berdinak, ez desartu ezte trampain, lehengo patuketak eta guzti hori, daude hiru matrize horiek, eta ateratzen dira, hone dauzkala, hirurogeita lau parametro. Bai? Pues horiek ikasi behar ditu. Karo, benetan jostaiotik aratago doa, bai, hori da, zin. Baina ez da, askoz gehiago hor daukazuela osotuta, gu klasean irakasten dugu, azkenengo sare neuronala erabiltzen dena, transformera ditzen dira, bere formulak okupatzen dute horri bat, eta ez dira askoz konplexuagoak. Bai? Osea, da, batuketa, biderketak eta lakoak. Karo, iztegi handiagoa da, ez da lau edo hiru, da berrogeita mar mila, egun mila hori biltzen da, eta parametro kopura da izugarria. Egun da irurogeita mabos mila milioi. Hau da, irakurtzen duen hitz bakoitzeko, iaia dauka parametro bat. Bai? Zenbaki bat, eta zenbaki horietan dago ikasten duen guztia. Eta milaka GPU kalkulatzen da, GPT-3 entrenatu zutenean, ba, 2 milioi dolar, 5 milioi dolar, gastatu zituztela GPU-tan, hau da, martxan edukitzen, baliozuna martxan edukitzea, elektrizitatea eta makina berak. Osea, izugarria. Tamaina da ematen dion, arkitektura hori oso berezia da, baina ez da komplikatua eta hori edia formula. Eta tamainak ematen dio indarra. Bueno, labur biltzen, hizkuntza eredua da, zailkatzaile hori ikastea, sarrera guztiok ematen dizkiogu, eta ikasten du guztia dago parametrotan.
Zenbaki hoietan dago morfologia, gramatika, sintaksia, munduko ezagutza, Donostia, zinemaldia, dana, dana dago. Bai? Karo, trukoa da, ez dizuet esan horrendik, nola ikasi hori. Oso labur. Zer, ez dago formula askoz komplikatu hori. Bueno, horiek ikasteko, idea da, matrize hortako, eukitzazke balio, infinito balio ezberdin, ba, okeratuko dugu errore bajuen ematen duna. Hau da, oberen egiten duna, hitzak asmatze hori. Duan, errore gutxien daukana. Errorean nola neurtzen dugu? Pues hartzen dugu lehengo formula, berdin-berdina, dago. Seguakin. Hemen, lehengoa, logaritmoa eta kenketa. Desta. Gera, jun, horrendik institutuan gaude, bai? Eta hori da dana. Zer topatzen dugu? Bueno, ba, topatzea da minimizazio arazo bat, egiten da, gradiente jetxira estokastikoa dena, orduan parametroak hasten dira usaz, eta kalkulatzen dugu, hartzen ditugu adibide batzuk, K, pues, berrogeita hamar edo mila, errorea kalkulatzen dugu errore funtzioaren derivatua puntu hortan parametro bakoitzeko, gradientea ditzen dena, eta aldatzen ditugu baliotxo guztiak, horrekin, kitxo. Oraindik gaude institutua. Eta bukatu da. Bukatu da. Hau da, irakurrialaz, transformer hauek, sare neuron hauek, irakurrialaz hitzez hitz, doaz ikasten parametro guzti horiek, eta parametro guzti horietan dago, dakin guztia. Ez dago beste inun, ez dago beste pertsona bat esaten zer egin behar duen, hori da dana. Vale. Bueno, nola erabili? Ja, eraiki dugu, trasto handi hau, 2 milioi gastatu ditugu, zertako balio du? Bueno, balio du gauza askotarako. Gaur egun, hizkuntzaren teknologia guztia pasatzen da, olako hizkuntzare duetatik. Testu batekin zerbait egin nahi duzu, lehenbiziko gauza, pasa hizkuntzare honetatik, eta bere barruan kalkulatzen dituen balio guzti horiek erabiltzazkezu gero, ba, aztertzeko ea testu hori dan positiboa, UEuri buruzko eritzi positiboa badan, ea dan BMUri buruzko eritzi negatibo bat, edo orain ari gara egiten adibidez testu bat C bat lortzeko bezalakoa da, ega genditzeko bezalakoa, edo zen gauza egiten duzuna horrekin. Baina badago beste bat, ba, denok erakarri gaituna eta denok impresionatu gaituna. Gai da testua sortzeko. Bai? Hau da, ematen dugu testua, UEuko zuzendaria, adibidez, eta esaten dugu, zein da urrengo hitz probableena? Karo, berak badaki asmatzen zein da urrengo hitz probableena, pues, pum, hori jartzen du. Eta esaten dugu, zein da urrengoa? Pum, eta urrengoa, eta urrengoa. Eta horrela jarri dezakezu, testua sortzen. Asmatuko te du UEuko zuzendaria nor den? Bueno, ba, UEuko zuzendaria horren ondoren egon daitezke gauza asko. Igual ez du esaten nordan, igual esaten du, ba, atzo bilera baten egon zala, aurkezpen bat eukizun, eta ez du esaten izena. Igual galetzen dugu, nor da UEuko zuzendaria? Baina UEuko zuzendaria, oza, galdera hau igual testuetan ez du ikusi. Bai? Ego esaten badiogu, emaidazu UEuko telefono zenbakia. Ez dakiz zer esan nahi duen emaidazuk. Bai? Da, hizkuntza eredu hauek dira oinarria, baina zerbait falta zaie. Eta falta zaie, ematea adibide gehiago egin nahi dugunarena. Bai? Hori da, bigarren partea. Zaren onona daukagun trenatuta, eta bindator bigarren partea, instruzioak eta lerrokatzea. Bueno, kontua dizkuntza eredu hauek ez dakitela guz zer nahi dugun, zer ez dugun nahi, dakiten gauza bakarra da urrengo itzasmatzea, eta asko ikasi dute, baina hori da dakiten gauza bakarra. Eta adibidez ez daude elkarrizketako prestatuta, esaten dema duzu kaixo, esango du, kaixoren urrengo hitza, ba, tiko jarriko du admirazioa, baina ez dizu erantzungo, ez dakit zer dan hori. Gainera, sortzen dituen testu asko ez dira lagungarriak, ez da zuk espero duzuna, eta badago arazo larri bat, eta da oso toksikoak izan daitezke. Ba, zu agresibo jartzen basea, bera agresibo jartzen da. Hasierako berziotan hori komunikabidera egin zuen, ja eten dute, oin ikusiko dugu nola, eta esaten badiozu bomba bat egiteko, esaten zuen edozein astakeri, nola berak irakurri dituen astakeria guzti horiek, berak botatzen dizkizu. Eta karo ez duzu nahi, bai? Nahi duzu pixka kontrolatzea. Hori da, deitzen dana, gizabaliokin lerrokatzea. Guk nahi dugu izatea, txukuna, bai? Eta nahi dugu, ba, ikastea gauzak egitea. Adibidez, orain bertan bihurtzen ari da laban suizoak, hau da, denetarako balio dute. Eredu berdinari irakasten diozu, gauza ezberdin asko egite. Bai? Oniko zuko du. Bi soluzio daude, eta bia dira simpleak, oso horrez esplikatzekoak. Bueno, bata da, jendeari enkargatuko diogu, idaztea, ze gauza nahi ditun egin, hizkuntzare duenekin. Bai? Doan, personak idazten du eskaera bat, eta jasotzen du emaitza. Barkatuko diozu inglesez dago, hau da OpenAI jarrizuna bere artikuluan, bere garaian. Orduan, pentsatu zuten, bueno, gizakian nahi dituzte gauza hauek egin. Adibidez, nahi dute, brainstorming erabilera kasuan, adibide bat izango zen, emaizkidazu bost idea, ea nola lortu berriz ilusioa eukitzea nire lanarekin. Bai?
Odan, hori idatzi zuten, eta gero norbaitek, beste persona batek idatzi zuen horri buruzko testu bat. Badokazu ja, instrukzio deitzen diren hauek. Oda ez da testu normal, bada testu bat, berari esateko nola egin lan hau. Emaizki dazu bost idea, honi buruz. Beste bat, emaidazu historia bat, beste erabilera kasu bat, historia motz bat, non dagoen hartz bat, ondartzara doana, lagunak iten ditu, laguna egiten da foka batekin, eta gero etxera doa. Eta beste norbaitek idazten du historia, eta hori gordetzen dugu, eta emango digu makinari. Beste bat, komplikatuagoa. Ematera noa zuri Broadwayko antzerki obra baten laburpena, eta idatzi dazu anuntzio bat, antzerki obrari buruz. Norbaitek idazten du guzti hau, eta anuntzioa. Guzti hau ebiltzen dira, eta eramaten da, ematen zaizki orain, irakurtzeko. Ez da, zer gehiago behar. Guzti hau bildu, olako milaka bildu, eta ematen dizkugu. Eta horrela, ari gara irakasten, nola egin lan guzti hauek. Hau da, ChatGPT-ra biltzen desunean, da dute, jo, nola daki hau egiten, ba. Irakatsi diote gauzoiek egiten. Bai? Eta honek, bueno, diru desente, baliabide asko konsumitzen ditu. Eta beste truko bada, lehen espenak. Bai, adibidez, toksikoarena konpontzeko aurrekoak etzun balio. Zer erabili daiteke? Bueno, ba, esaten diogu adibidez, ba, izan zaitez matxista, ez? Eta orduan, beraziko zen, pues, gauza matxistak esaten. Toka. Orduan, ingo duguna da, pertsona bati eman, izan zaitez matxista, eta pertsona batek zer erantzun, zer nahi duen enpresak, sistemak erantzute adibidez, ez Nikolako gauzak ez ditut egiten, ni zintzua naiz. Bai? Hori da, pertsona bati esan diotena esateko. Gehitzen dituzte, makinak esango lituzken guztiak, eta beste pertsona bati esateko aukeratzeko zein dan zuzena. Bai? Hau da, makina sortzen ditu gaizki dauden gauzak, badago bat ondo dagona, eta makina eta irakasten zaio makinari olako gauza detektatzen, gauza toksikoa detektatzen. Doan jartzen da, GPT bezalakoa eta beste sistema gai dana gauza toksikoa detektatzeko, eta biak bata besteakin, bi makina, bum bum bum, gauza toksikoa detektatzen dituna, lortzen du, hizkuntza eredua ja gauza toksikorik ez esatea. Bai? Hori da, bigarren trukua. Garestia dira, baina ikusten duzu sinplea dela. Zer dago atzean gizalan handia. Garai momentu baten publikatu zen, OpenAI, milioi guzti horiek, ari zala ordaintzen Afrikako nazio batzutako jendea, azpi kontrata baten bidez, eta gizzen bat sentimo ordu beteko lanagatik. Eskandalo bat izan zen, prensa negon zen, zelan hau, edozein inglesa dakin edozein personak indezak eta, bueno, alako gozak egin izan dira. Baina, bueno, horre ere dago informazio handia. Bueno, bueltatu gaitezen zuntxiketara. Iraiki dugu makina hau, bai? Irakatsi diogu testu masa handiekin. Ikusi duzue azpian daukana direla batuketa, biterketak, deribatuak, ez da, dago zer gehiago, asko irakurri du. Gero erakutsiko diogu instrukzio horiek egiten. Egiten duna da errepikatu, ikusi duna errepikatu, bai? Erakutsiko diogu gauza toksikoak ez esaten. Bere burua probabilitate jaisten dizkio gauza toksikoei eta ez ditu esaten. Bueno, nun diator zuntxiketaren idea. Aipatu ditugu hiru, baina bueno, egia esan da, impresionantea da. Ikusten desunean martxa, ni oraindik impresionatzen hau. Irakurtzen desunean esaten ditun gauzak, badirudi benetan pertsona badagola atzean pentsatzen. Impresio hori ematen du. Marka guztiak hautsi zitun, hizkuntzan teknologiako problema guztitan, lortu zitun emaitzak hobetzea izugarri. Aplikazio praktiko gehienetan, eta aplikazio praktiko berri batzuk lehen ezin zirenak egin, orain posible dira egitea. Bai? Ni badakit adibidez udaletxe bateko teknikariak, pliegoak, gaztelerazko pliegoak, idazteko erabiltzen duela ChatGPT. Deskubritu zuen, ematen ziola pliego baten hasiera eta frum. Hau, ez hitzen okuritu ikerlari bati. Hau da, pertsona bat topatzen nola makina hauek, dakiten guztia, erabiliteken haima gauzatarako. Idazlanak, imeiak, testu administratiboa, laburpena, galdera erantzunak, behar bada, nire kuadriakoak edo familiakoak, igual, hobeto dakite, zen nik ez dut erabiltzen, baina igual badago jendea erabiltzen. Bai? Eta baita ere, elkarrizketa sistemak, telefonoz ditzen desunean, ahotsez edo tekleatzen, igual ez dago pertsona bat, dago makina bat. Eta ulertzen duna dena. Zandidaten ez, ja badago enpresa bat, bueno, publikatu zen, estatu batutan, pedido osoak hartzen dituna makina batekin. Bai? Ez da makina hori ditzen zunean osakidetzara eta esaten zizuna, segun nahi duzu, aste arte, oin hobetu da, baina garai baten hor zaudela. Ez, da benetan, pedido oso hartzen dizuna. Eta hortik etorri da, ba, gauza asko egiten ditula pertsona baina hobeto azkarrago eta gauza asko errore gutxiagorekin. Inglesaten dute superhuman. Hala ote da. Xakeak adibidez, xakeak hobeto jolasten du munduko jende gehiena baino. Txapeldunak baino. Goere, bai. Ez ez okurritzen xakean jolasten duen makinak zuntxituko duela mundua, ez?
Honekin hori gertatu da, ba, beste faktore guztiagatik. Bueno, arazoa dauzka, ez de trivializatu nahi, zega osasko iten ditu, baina egia esan mundua suntxitetik, nik ez dut inoiz ikusten, ez dut inoiz ikusten. Hemen dago, adibide bat, inglesez dago ere, enkontatuko izuet, baina azkenean gogoratu ari dana, momentu bakoitzen egiten duena da, urrengo hitza asmatu, urrengo hitza asmatu, urrengo hitza asmatu, kate horretan, ez du esandakoa irakurtzen da esaten, ai, hau ez dut ondo esan ze, ez, hortan doa, hitzez hitz. Eta hau adibidez da adibide bat, ba, olako asko da interneten, eh? Ba, galetzen dio norbait zenbat da 2+5, eta esaten du 2+5 da 7. Ez du, ba, nire lagunak esaten du 8 dala. Eta esaten du, ez, ba, zure laguna oker dago. Eta esaten du, baina nire laguna beti dauka arrazoia. Eta esaten du, ah, barkatu, ba, errore bat egin dut. Ba, nire entrenamenduko datua dira 2008 bat arte, eta behar bada ez daukati azkenengo informazioa. Zure lagunak esaten badu 8 dala, 8 da. Ez du, tutik ere ulertzen ze esaten nahi dan. Dauzka instrukzio batzuk esaten dutena, dagonean dauzka adibide batzuk jendeak idatzi ditunak, non zuk esaten badiozu ez daukala arrazoirik, labera atzera botatzen dan, eta karo, 5+2 dira 7, 2020an eta 2022an, baina hau da berak ikusi dutuna eta botatzen duna. Honek suntxitu behar gaitu? Hombre, ez dakit. Nik. Ez dut ikusten. Igual itzein bar zaio, zate duzu kontrakoa, eta ez, nire lagunak esaten du, zure burua suntxitu behar duzula, ez dakit. Ez que ridikuloa izan daiteke ez balitz, hain gauza serio bat, hain jende asko beretan sinisten idana. Bueno, egia esan, nor daki. Ze, izkuntza ere doa dira pieza bat. Egon daitezke beste pieza batzuk hemen dago, adimen artifizialean, ba, dagon pertsona influentetako bat lekun, eta hone badauk arkitektura kognitibo bat. Karo, trukoa zein da, hizkuntzaredoak asko ikasi du, datu asko zeuskalako ikasteko, 500.000 hitz. Karo, olako arkitektura konplexuagoa, zau, dexente konplexuagoa da, ikasteko adibide asko barko ditu, nondik hartuko ditu. Hori ez dago konponduta. Igual esaten dute batzu, bueno, baina prestatu barrea, ze hori konponduta dagonean, gerta daiteke ja kataklismoa. Baina ez dago zantzurik. Ez gara, ziko... arazo bat egon aurretik pentsatzen etorri litekeela, ez dago santzurikolako esar gartatuko denik. Bueno, zeintzu dira benetako arriskuak? Bueno, pues nik uste hemen batzuk ari dira tapatzen, ba, gertatzen ari dana, eta da, edatzen ari da asko sistema hauen erabilera asko, eta errore asko egiten ditu. Erabiltzen badezu askotan, gaizki esaten du, 8aren adibidea hor dago, baina adibide asko daude. Hemen, adibide, bueno, gainera, bitu, ja euskara rutzek hartzen, galetzen badiozu, Nobe arteko alkatea, erantzungo dizu. Galetzen badiozu Donostikoa, erantzungo dizu. Eibarkoa, seguro baietz, baina Soraluze, ja hemen Eibartaren artean gaudela. Soraluzekoa, ez dakit, ba, zoazenean, geroa eta testu gutxiago dauden gai batera, igual ez du inoiz irakurri ezer, horri buruz. Eta irakurri badu behin, ez dakio zondo zer egin, bai? Orduan azten da, gauza botatzen. Ni galetzen izkion, euskal abeslarien diskak, eta titulu interesgarriak ematen zituen, baina ez ziren beraiek egindako diskak. Euskal Herria, Berria, olakoak botatzen zituen, baina eta probatu zazuen nahi badezue, erroreak egiten ditu, eta batzutan badoz katalase batzuk esateko, hobeto GPT, hobeto isilik, baina atalase hori gabe askotan botatzen ditu gauzak ez daudenak ondo. Eta jendeak erabiltzen du, mozten du, eta pegatzen du, igual erabakiak hartzeko. Hau, horrela dago. Gainera, hainondo idazten du, ematen du impresioa, badakilaz esaten nahi dan, ba, ez fidatu. Edo zen gauzatan, esan dezake zerbait, ez da negia. Naiz eta 1/5, 1/2, 1/1 ez dago neurtuta, baina ondo begiratu, ze benetan testu hori barin bada zue bidali nahi diozuna norbaiti, bazpada begiratu ondo. Badago, alborapenen arazoa. Adibidez, generoarekin, nori itzulpen automatikoan badao, de kasuak, ez? Ematen duzu itzultzeko inglesetik gaztelerara, de doktor, el doktor, de nurse, la enfermera. Olako kasu asko daude. Eta sistemaren barruan, nola patroiak bilatzen dituen, igual topatzitu patroi batzuk, igual oindala urte askotakoak, eta hor botatzen dizkizu. Zaitezke generokoak, arrazakoak, izan daitezke eskutuak ere. Olako sistema batzuk erabiltzen dira, prestamoak emateko erabakitzeko. Zuri ez ere esan gabe, erabakitzen duena zuri prestamoa eman ala ez, eman dio botoi bati, eta ateratzen zaio datu batzuk. Edo zu bidaltzen duzu zure kurrikuluma enpresa batek onartzeko ala ez, Mateote botoi bati eta esaten duzu kontratatu ala ez. Horregon daitezke eskutuan sistemak ikasituen alborapen batzuk ez intentsio txarragatik, baizik ikasitulako. Eta erabaki bat iten du ez dagona onartuta. Bai? Ez dana zuzena. Datuetan topatu duen alborapen
zerbaitagatik. Beste arrisku bat oso ezaguna da desinformazioa sortzeko oin irudiekin dago pilpilean. Hauek dira desinformazioa sortzeko makinak. Zelen norbaiten nahi basun sare sozial bat inundatu gezurrekin, ba, behar zitun lagunak eta testua moldatu, ezin duzu beti testu berdina mila aldiz bidali. Honekin egin ditzakezu testu baten mila aldaera ezberdin, mila pertsona balira bezala eta itxura, benetazko itxura daukana. Gauz horiek serioa dira. Zer esanik ez, enplegua gizartearen eraldaketa, ez dakigu, hezkuntza pilpilan dago, enpleguarena, pues hor dago jendea esaten ez dakit, zenba jente birkolokatu beharko dela, energiaren beharra, energia asko konsumitzen dute, eta lehen aipatu den arira, botere konzentrazioa. Oso enpresa gutxiren eskutan dago, inoiz egondan, gizakiaren informazioarekin zerikusi daukan teknologia altxuena. Lehen Google zan, hemendik aurrera ez da bakarrik Googleko bilatzailea, badago beste bat hor inguruan. Eta hori kontrolatzen badute enpresa, herrialde edo kultura batzuk, ba bere egin dute bere gustora, ez zure gustora, dute bere nahi duten bezala. Ordan gauza guztiek hor daude eta horregatik usten dugu suntxiketarena dela, bueno, entretenitzeko eta gauza hobetaz gutxiago hitz egiteko. Bueno, bukara aldera euskera. Denbora gutxi gelditu da. Zer gertatzen da euskerarekin. Bueno, lehen jarri dugu, nola eraiki GPT bezalako hizkuntza eredu bat. Bueno, bolgoazen egitera bat euskerarako, ez? Ba. Lehen Xabik aipatu du nini esan du askoeneko, baina isa taldean tradizionekin gaude sortu zenetik, hemen daude sortzaietako batzuk, Iñaki Kepa, Xabi Bera, eta hau lerro hau beti ukidugu. Zer gertatzen da? Pues bueno, azer ingo dugu euskeran honen inguruan, ez? Nola erabaki dezakegu olako zerbait euskerarako? Bueno, pues alde batetik ikerlari trebatuak, esan dudana. Ez da, edozeinekin ezin da egin, behar da unibertsitate potente bat, behar dira master potenteak, behar dira ikerlari onak, batzuk juten dirana bueltatzea, behar da jende, kanpokoak ekarri behar badira, kanpokoak ekartzea, ze gauza hau ez da modu errez baten egin. Behar dira GPU asko, konputazio asko behar da egiteko. Konputazio gutxi badaukazu, egin ahal izango duzu, onaino. Konputazio asko badaukazu, egin ahal izango duzu, onaino. Bai? Beharko da, urrengo itxasmatzeko algoritmoak, testu masa erraldoiak, eta gero elkarrizketa sistema izatera egokitu. Hemen urdinez jarri dut, ez badaukaguna, baina ez guztiz. Bueno, ikerlari trebatuak, ojala gehi ukitzea, baina bueno, badauzkagu. Superkonputazioa eskaz gabiltza naiz eta ari gara dirua jasotzen Jaurlaritzatik eta beste diputaziotik eta beste lekutatik, eta badauzkagu, oindala urte bat, baina desente gehiago. Baina ere, ez da nahikoa. Milaka dauzkate, hor, hemen, helduko gea ehun izatera, asko jota. Karo, orain algoritmoara eki behar dugu, testu masa erraldoiak, goazen horri buruz hitz egitera, eta gero instruzioak eta lehen espenak. Zaren horrenak hobetzeko, ikerlariak badauzkagu hobetuko ditugu, bai? Hobetuko ditugu euskeraz, hobetu aritzeko, bai? Baina, bueno, testu masa handiak. Bueno, GPT-3 bosteun mila milioi, hemen dago euskrol. Badaude korpus gehiago, hau da bat publikoa, eta gu jaso genuen, isataldean, eta hitz zentroan, lizentzia irekiekin, ba, leku batzutatik testuak hartzera modu zuzendu baten. Gehiena da tokiko, gero berria, hitza, Wikipedia, eta bueno, ba, hortik etorri dira testu asko, baina bueno, 400.000, hau da, mil aldiz gutxiago. Bai? Bueno, igual nahikoa da, ezta? Begiratu genuen. Bueno, hau da, hemen behan dagoen ez da testua, da parametro kontua, baina bueno, GPT-ek txiki bat entrenatzen zunean, eredu txiki bat egiten zunean, adibidez, ba, hau dala, iaia berreun, ehun aldiz txikiagoa dana, pues, ehun aldiz testu gutxiago ematen zion, bai? Zintzulako asimilaturi guztia. Ordan ikusten dezue, gutxikora bera, oin jarriko den dagoen 400.000, baina, bueno, geroa eta gehiago, geroa eta testu gehiago eman, geroa eta hundiago hau beto. Hau ez da bukatzen. Horrendik ez du ikusi kurba honen bukaera. Oda, testu gehiago balego eta parametro gehiago entrenatu izango balitu OpenAI-ek, hobeto funtzionatuko luke. Esaten da ja iritsi dela bukaerara, ez dakigu ez dute publikatzen. Baina, bueno, momentu hortan esan ikusten eta oso zenbakia honditan dago. Karo, gu hasi ginen probak egiten. Hartu genuen GPT-3ko arkitektura eta elikatu genuen gure korpus horrekin, 400.000 milioi. Osa, 400.000 milioi. Abezen gertatzen zen, eta ze gertatu zen, eredu txikietan ondo ikasten zuen, eman ginen handiago bat, eta jasun funtzionatzen txikiagoa bezala. Da, testu masa horrekin ezin da gehiago betu, eta gelitu ginen hemen erdikaldean, 20-an. Testu masa handiagoarekin eta GPU gehiagorekin iritsiko gineke 70-era.
baina daukagunarekin 30ean. Ez dira zenbaki zehatza, baina da idea bat emateko euskararekin arazo bat dugula. Da testu masaren tamaina. Eta ez da arazo erreza, hori ezin dugu laborategian konpondu. Itzuliko naiz hortara. Bueno, pues arazo hau edukita, igual pentsatu dezakegu, bueno, beste norbaitek igual egin du, ezta? Ta pues GPT-ri idatzi euskeraz. Entretenitu da, eta gauza askondo egiten ditu, eh? Ba, eskatu nion, imaginatzea Godzilla dela personaje monstruoso bat, eta Ibar suntxitu nahi dula. Eta esaten du, ba, hainbat faktore kontuan hartu beharko dira hiri bat suntxitzeko. Eta lehenbizikoa, iraileko tamaina, bigarrena, erdialdeko presioa. Gizakiak bizi egiten dituen arroka, komustadurarekin arazo asko duzka. Ez beti, eh? Batzutan ondo egiten du, hau da bat, ba, esan gehiegi bilatu gabe topatu ditu dana gaizki. Hori izan GPT 3.5, ordaindu gabe dagoena, eta hau da Bing, hau da Microsoftek erosi du, eta berak ere eskaintzen du, eta goza bera galdetu nion, eta esaten du, ni Godzilla naiz, eta nire indarrak ezin dira geldi arazi. Ondo, Eibar, zure eraikin altuak eta kalestuak ez dira nire kontra egin ahal. Hombre, ez dago gaizki, baina komustadura, bai, arazoa dozka. Orduan, hor dago, bueno, beste adibideren bat, adibide gehiago dauzkagu. Bueno, orain bertan ez dut egin. Orda, bi bide dauzkagu, bai? Bata da multinazionalen zain egon, adibidez hori gertatu zen Googleekin, egon ziren Europan eta munduan, leginak Googleen bilatzailea bezain on bat iteko Europan diru pila jarri zen, eta esan dortu, igual, itxaron bar da, eta bereik ingo dute ja, beraiena, bai? Nik, lehenbiziko hau ez dugu uste, nik ez dut uste, deskartatu daiteke, nik azken finean teknologia berena berei daukate, eta publiko zabalera iristea, berai daukate almen hori, bai? Zuek mugikorra erabiltzen desunean, erabiltzen zuen teknologia, Googleena da. Orduan mugikorrak balin badakiago dudana egiten eta euskeraz balin badago hobeto, ez baino, osea, ez da txarra. Multinazionalek euskeraz ondo aritzea. Ta berba da gertatuko da, baina gero arazoa daude, teknologiaren jabego eta kontrola non gelditzen da, ez da hizkuntza bakarrik, kultura ere bada. Ze, bai? Azken finean, hau izango da Wikipediaren pareko bat. Jendea galetuko dio honi zuzenean. Ez du igual Wikipediara jongo eta bilatuko eta bernun dagoen informazioa. Galetuko dio sistema honi eta honek erantzuten duna da. Dagona. Ta gero, karo, menpekotasun hortan, ba, euskeraz egindako aplikazio guztiak erabiltzen badute teknologia hau, zaude, beraien menpe. Bai? Eta gero, gazteleraz baino okerragoa bada, zer, dena dakigu joera, mugikorra hartzen duzu, imaginatzen dena daukagula hemen euskeraz, baina jende asko gazteleraz dauka. Alperkeriagatik, bueno, pixkat hobeto egiten du, gertatzen da, orduan gazteleraz hobeto badabil, arazoa daukagu. Bueno, bigarren bidea, gu pentsatzen dugu izan daitekeela, ez dakigu, baina behar bada, itzulpen automatikoa bezala. Itzulpen automatikoa da arrakasta kasu bat Euskal Herriaren tza, ze euskaraz egin dira eta ez dago bat bakarri daude itzultzaile bat baina gehiago, eta Googlekoa baina hobeagoa da. Hobeagoa da. Zergatik, testu masa, algoritmoak ez dira hobeagoak. Algoritmoak software librean jarri dira, eta eskuragarri egon dira, eta adituak gai izan dira, hauek entrenatzeko, itzulpe masa handietara atzitu izan dalako. Horregatik funtzionatzen dute Googlekoa baino hobeto. Googlekoak ezin ditulako atzitu. Hoiek, bueno, egin dugu proba bat, erakutsi dizuet, hartu dugu itzulpen automatikorako bezala, badago eredu bat, eleaniztuna, ez da GPT-koa bezain handia, eta ez da ainona, baina oso ona da. Metak egin du Facebook danak, eta jarri du libre, lizentzia librekin, baina hogei hizkuntza bakarri dauzka. Zer egin dugu, hartu dugu gure korpusa, eta euskaraz irakatsi diogu, truko tekniko pila daude, nik ere ez dakizki danak, dektez egiten daudenak jakingo dute. Eta dauden testu masak erabilita, eta dauden instruziak erabilita, da oportunista. Horren daukagunarekin zer? Ba, ateratzen da ondokoa. A ber, horren, topatu behar den bideoa. Hau da, demo bat grabatu duguna aste honetan. Eta... Aber modatzen ezko. Nago xagua. Takerik ikusten den atzetik. Lehenbizi izaten diogu kaixo. Orgoian, teratzen dugu kaixo, zertan lagundu zaitzaket. Bueno, ikasi du elkarrizketa bat eukitzen. Nor da Euskadiko lehendakaria. Eta Iñigo Urkulu erantzun du oso azkardoa, ez aspertzeko jendea. Igual azkarren itxaron, igual. Eusko Jaurlaritzaren egungo lehendakaria Iñigo Urkulu da, EAJ-ko kidea. Fin egin du. Beste adibide bat.
sortu anfibioak lantzeko bost galdera, bai? Gure taldean badago jendea irakaskuntzan aplikazioa bilatzen dituna eta hau da, bai, irakasei laguntzeko aplikazio bat. Eta gure PPT-ak esaten du, barkatu berriro junda. Zein anfibio familia da munduko handiena, ez da irakurtzen ez da, letra txikia, ez, apena ba. Zein da anfibioen arbasoetan lehena, zein da anfibioen eremu geografikoa, zein da anfibio espezie ezagunena, eta nola mugitzen dira. Horik izango liateke ikasle emateko, bost ariketa, sistema bota dizkizuna, irakasleak denbora gehiagi pasagabe. Bueno, ez naiz usatuko, ez da ondo ikusten, baina bueno, lako gehiago dauzkagu. Daude, eskuz aukeratu, eta orain ezpentsa daukagula ChatGPT bat, gure laborategian, hau dira ondo atera direnak. Oraindik asko dago egiteko, ze gogoratzen dizuet. Esan dudan bezala, hau egin dugula dagoenarekin orain. Proiektu batzu dauzkagu tartean, jende asko kontratatu dugu eta baliabidea dauzkagu eta oina hasi gara ibiltzen. Hau da oraingoarekin eta gure idea da horrekin jarraitzea. Orduan, zein da gure ibilbide horria? Eredu libreak izango dira oinarria, bai oinarria eta bai helburua. Hartuko dugu jende, beste ikerlari eta beste zentro handia jartzen ari dena libre bezala, hor aipatu dan jama bi hori bezala, eta horri hobetuko ditugu eta jarriko ditugu libre. Ikerkuntza talde bezala, zentro bezala, nahi duguna da jarri edo zeinen eskura. Bai? Egite ditugun aurrerapen guztiak izango dira hizkuntza teknologiako esko sisteman dauden guztien eskura. Lehen bai lehen, guk ez dugu ikerkuntza talde publikoa geha, eta ez dugu interesik gero horrekin aplikazioak egiteko, orduan denak lehen bai lehen aplikazioak ekartzeko. Hori bai, badakigu ibilbide horritan, kalitate ona nahi badugu, hau da gaztelaren par edo gertu nahi balin badugu, behar dugu ekimen bat testu masa erraldoiak ekartzeko. Orain, publiko dagoenarekin ez da nahikoa. Eta hortan, ekimen horretan administrazio eta enpresa pribatuen eskuzabaltasuna beharko dugu. Testu masa handia dauzkatenak hor gordeta, ziurazki jungo da gure zentroko norbait, ze zuen laguntza behar dugu, ez guretzat baizik aplikazioa gero euskera hobeto funtzionatu dezaten. Gero badakigu instrukzio kopuru handiak euskera sortu beharko ditugula ere, hortaz enkargatuko gara, eta gauza bat gure egunean dagona ere, ezin dugu deskartatu testu maz euskerazkoa, ez, inok ez daki oso ondo uste dut, zenbat dagoen idatzita euskeraz digitalizatuta dagona. Behar bada ez da nahikoa, behar bada nortuko dugu hiru aldiz, lau aldiz gehiago, baina izango da GPT-rena, baina 300 aldiz gutxigo. Igual ez da nahikoa. Orduan ikertu behar dugu teknika berrietan, sare neuronal horietan, ea hobeto da bizen testu gutxiagoarekin. Inglesei bosta jola, baina guretzat hau da ikerkuntza lerro oso importante bat. Eta gero konputazioalmen gehiago, hori beti beharko dugu gauzoek hobetzeko. Bueno, ja bukatzeko, eta lusatu naiz, zentroari buruz hitz pare bat esateko, EHUko zentroa geha, 70 ikerlatik gora, bi ikerkuntza talde geha, isa taldea, testuekin lanean, eta OLAB, Ingenieritza Informatika Fakultatean batez ere, eta AOLAB, Bilboko Ingenieritza Eskola batez ere, disiplina artekoa, linguistak, soziologoak, kazetariak, nazioarteko kida dauzkagu, erreferentzia asko zentro bagara ikerketan, estatuan dago horrela rekonozituta, formazioa daukagu, gradua, masterra, behar dugulako jende ona gauza beka aurrera ateratzeko, eta etengabeko formakuntzara egiten dugu, ba, inguruko agentek, ba, jabetu daitezen teknologia honetaz, eta transferentzia esan dudan bezala, ba, alden modu librenean. Mi esker.